Lagunok, asteragoaz, zer moduz egunon, ongi etorri beste behin ere Rethink Industry jardunaldi honetara Gipuzkoako industriaren topagunera. Laugarren edizio da aurtengoa, jakin dezazuen. Buenos días, bienvenidas, bienvenidos a este Rethink Industry, el punto de encuentro que ponemos ahora mismo en marcha, punto de encuentro de la industria gipuzkoana. Mundua eta ekonomia etengabe ari da aldatzen, konturatuko zineten, pentsatzen dut. Eta aldaketa hori askotan esamarra daukagu aurre ikusteko nahiko zaila den erritmo bizian doala gainera. Horregatik, gero eta beharrezkoagoa da, enpresek, euren negozioak eta operazioak etengabe berrikusten joatea, lehiakortasuna bermatzen jarraitu ahal izateko. Ze, klaro, nola jakin bestela ez da, gaur egun eraginkorrak zaizkigun neurriak, gaur egun ez ezik, etorkizunean ondoren ere gure enpresaren lehiakortasunerako berme izango ote diren. Rethink Industry lurraldeko enpresa txiki eta ertainak elkar ezagutu, eta zergatik ez bizipenak hemen taula gainera igo eta bizipen horiek elkar banatzeko plaza ere bada, Gipuzkoa badakizue komunitate txikia dela, eta hain zuzen handi egiten gaituen hori gure ustez etorkizuneko erronkei elkarlanean aurre egiteko gaitasun eta joera hori da. Horrela dio, aurtengo edizioak, aurtengo edizioko leloak. Etorkizuneko industria gaur eraldatzen, transformando hoy la industria del futuro. Eta gaur adituek eta Gipuzkoako enpresa txiki zein ertainen esperientziek erakutsiko digute gainera nola egin aurre, adimen artifizialaren iraultza teknologikoari, nola kudeatu nazioartekotzea, eta merkatu dibertsifikazioa, baita zergatik ez, nola ekin barne ekintzailetza eta partaidetza kudeak eta ereduen bilaketari. Gipuzkoako enpresen lehiakortasunean eta etorkizunean eragin zuzena duten erronkak ez aipatu berri ditugun guzti hauek. Eta gaur hemen partekatuko dena aldez aurretik komenigarria da jakitea. Hemen hitz egingo eta ikusi eta entzungo duzuena ez da teoria hutsa, hemen lurrera jaitsiko dugu guztia, praktikan jarriko dugu izan ere gaur hemen partekatuko dena ez da teoria, kasu errealak baizik. Aipatu ditugun erronka hauei aurre egiteko eraldaketa prozesuak sustatu nahi dituzten enpresen kasu errealak. Euren esperientziak Gipuzkoako gainontzeko enpresentzako baliagarriak izan daitezkelakoan gaur hemen eskuzabaltasunez partekatuko dizkigutenak. Goazen bada, ondo baderitzu behintzat, hasteko moduan gara, esan moduan, laugarren edizio honetan Gipuzkoako Foru Aldundiak sustatuta gure industria berriz ere birpentsatzera. Zuekin guztiokin eta asteragoaz, Unai Andueza, ekonomia, sustapeneko eta proiektu estrategikoetako diputatua. Ongi etorri. Egunon guztioi, diputatu nagusia, herri ordezkariak, Donostiko alkatea, industriako sailburu ordea, beste herri ordezkariok, erakunde eta enpresa desberdinetako ordezkariok, lagunok, egunon guztioi. Pozgarria da benetan, gaurko egunean ere, kubo hau, kursaleko kubo hau, beteta ikustea. Bete ikustea. Eta azken finean, honek erakusten diguna da, gure ekonomian eta industrian, bizi ditugun erronka iraultzaile guzti horiek sortzen duten interesa hortxe dagoela. Mahai gainean, puri-purian eta pilpilean dagoela, eta Gipuzkoako enpresa txiki eta ertainok hoiengan interesa erakusten duzuela. Lehenik eta behin utziazue nire eskerronak ematen. Eskerronak topagune honetan parte izango zareten hizlari eta aditu guztioi. Nola ez, mahai inguruetan parte hartuko duzuen enpresei, moderatzaileei, eta batipat gaurko honetan, zehazki eta konkretuki, bai Kristina Garmendiari eta bai Javier Aizpuruari ere, behaien hitzaldiak eta behaien hitzaldiekin probestu eta inspiratuko gaituztelako, bai. Bizpahiru ideia hasi aurretikan, bai. Bakarrikan gogorarazi eta mahai gainean ipini nahiko nukena da Gipuzkoa lurralde industriala degula, bai? Eta azken finean ez bakarrik industriala, lehiakorra eta berritzailea, eta pertsonengan eta talentuarengan oinarritutako horren alde egiten duen eta etorkizunerako eraldaketei begira dagoen industri bat daukagula.
Askotan esan ohi dut, Gipuzkoa altxortegi badala, eta zuek, hemen zaudeten enpresa guztiak, bitxiak eta altxorrak zeate. Altxortegi hori, Gipuzkoa hori osatzen dugun altxortegia zeatelako, bai? Konstiente gea eta badakigu ziurgabetasunaz betetako garai batetan bizi garela, bai? Eta Gipuzkoako Foru Aldunditik ere badakigu egoera hau arduraz eta konpromisoz bizi dezuela enpresetan. Horregaitik nik azpimarratu nahiko nuke, bai? Aldunditik, gure erakundetikan, gure konpromiso irmoa berresten dizuegula zuen bide lagun izaten jarraitzeko. Bai epe motzeko beharren erantzunetan, eta bai aldi berean ere, etorkizuneko bidea prestatzen jarraitzeko. Zuek bai zarete, bai? Eta ez dugu hasten, zuek zaretelako ekonomiaren benetako motorra. Eta gaurko eguna, aukera bikaina, iruditzen zaigu, hori aitortzeko, ikasteko eta hori aitortzeko ere. 2025an, bai, departamentutik, ekonomia sustapeneko eta proiektu estrategikoetako departamentutikan, ipini dien ekimen eta proiektu estrategikoez haratago, 31 milioi eurotako diru laguntzen bateria bat martxan jarri dugu. Batipat enpresa txiki eta ertainengan pentsatuz, bai? Katalogo guztiz berrikua, enpresa sarea sendotzeko, zuen bide lagun izateko, eta dituzuen erantzun horietan lagundu ahal izateko. Aldan heinean baita ere, aldanik eta errazena izanez, eta desburokratizazio prozesu txikiak aplikatuz bai eskaera eta bai justifikapenetan, bai? Guztion artean ziur nago Gipuzkoa dinamikoagoa eta iraunkorrago bat eraikitzen jarraituko degula. Eta horrela sinisten dut eta hori pentsatzen dut, bai? Azkenean, hurbiltasunez, denon artean, entzute aktiboa eginez eta elkarlanean, bai? Gipuzkoan esango nuke hortan badugula esperientzia, elkarlanean, eraginkorrean, bai? Elkarlan eraginkor hortan oinarrituta lan egiten. Decía que desde luego las empresas sois el pilar fundamental, tanto de la economía como del bienestar de Guipúzcoa. Y por ello, desde la Diputación Foral, reafirmamos nuestro firme compromiso con vuestro desarrollo, con crecimiento y adaptación a esos nuevos tiempos. Junto a este compromiso quisiera transmitir también así una convicción firme, una confianza total de que nuestra industria, nuestro tejido económico es fuerte y dinámico. Hoy tendremos la oportunidad de verlo, hoy tendremos esa oportunidad de conocer ejemplos reales de empresa, porque yo creo que radica aquí el diferencial de esta jornada, ¿no? De conocer esos ejemplos de empresas guipuzcoanas que ya están afrontando con mucho éxito esos desafíos con los que nos afrontamos, ¿no? Tanto en el ámbito de la inteligencia artificial, tanto en el ámbito de la diversificación intraemprendimiento, en el ámbito de la internacionalización y de diversificación hacia nuevos mercados, o también, y por qué no, en nuevos modelos de gestión participativa. Orain da etorkizuna eraikitzen hasteko une egokia. Nik ustean dut helburuak argi batek gidatzen gaitula, bai? Azken finean gure enpresen, zue guztion lurraldearen eta Gipuzkoaren lehiakortasuna sendotzea eta bide hortan jarraitzea, horrek ekarriko baitu nola ez Gipuzkoaren eta Gipuzkoarron gaur egun daukaun ongizate hori mantentzea eta bermatzea. Amaitzeko, mezu nagusi bat azpimarratu nahi nizuek. Eta lehen aipatu dut, baino berriro ere azpimarratzen dut. Nik usten dut gaur egungo erronkak, dian tamainokuak izan da, ezin diegula bakarka aurrera egin. Eta horretarako, lankidetza, ezagutza partekatzea, berrikuntzaren ildoak elkarren artean garatzea, gure industriaren lehiakortasunerako, eta etorkizuneko sendo bat izateko ikustet mugarri eta giltzarri nagusiak ditugula. Beraz, erronkak nik usteet handiak ditugula, baino aukerak ere hor daude. Beraz, gaurko honetan, gaurko sesio eta kongresu honetan gonbidatzen zaituztet, aukera horiek baliatzera, ejemplu praktiko horiek ezagutzera, sarelana egitera, elkar ezagutzera, eta goiza aprobetxatzera. Ziur bainago, honek, ekarriko digula, Gipuzkoa lehiakorra, sendoa, eta punta-puntan, gaur egunean gauden bezala, punta-puntan jarraitzeko aukerak ekarriko eta balietuko dizkigulako. Eskerrik asko, goiza aprobetxatu dezagun, eta gero ikusiko gea berriro. Eskerrik asko.
Eskerrik asko unai zure hitzengatik, zalantza izpirik gabe esango dugu, gaurko ekitaldia Rethink Industry hau egun, hemen Gipuzkoaren bihotzean, jada garatzen ari den eraldaketa prozesu baten isla zuzena da, ezta? Eta lankidetza du oinarri egitasmo honek eta ekonomia ehunarekin batera, hainbat erakunderen partaidetza funtsezkoa da nola ez, egiteko horretan. Horien artean da Eusko Jaurlaritza eta horregatik Andoitz Korta, txalo bero batekin jasoko dugu hau ere, sustapen industrialeko sailburu ordea gonbidatu nahiko genutik estenatokira, aurrera Andoitz. Gipuzkoako Foru Aldundi Nagusia, Donostiako alkatea, agintariok, ekitalde honetan parten zaureten islariok, gonbidatuak, enpresariak, egunon. Rethink Industry, orain urte batzuk, Gipuzkoako Foru Aldundiak ekimen hau martxan jarri zuen eta bete-betean asmatu zenuten. Mundua, testuingurua, geopolitika, gure gizarte aldatzen ari dira. Geroz eta azkarrago aldatzen ari dira gainetik eta horregatik, inoiz baino beharrezkoa da industriaren eraldatzea honetan etengabe aritzea. Ni Gipuzkoarra naiz, industrial naiz, eta erabat lehorrokatuta nago mezuarekin. Eta Eusko Jaurlaritza ere bai noski. Indarrean dugu industria Euskadi 2030 industria plana, eta gure bi helburu nagusiak dira, hurrengoak dira. Industria defendatu, zuek defendatu, industria eraldatu, zuen transformazioaren bide lagun izan. Por eso, desde el Gobierno vasco, no solo aplaudimos este evento de Rethink Industry 2025 de la Diputación, sino que añadimos que además de ser necesario, no se limite a un evento de un día. Repensar permanentemente sobre cómo transformar nuestra industria debe ser nuestra actitud diaria. Es nuestro comportamiento para lograr una industria más competitiva. Alineados con esta visión, acabamos de presentar el presupuesto para el 2026 del Departamento de Industria. Este presupuesto asciende a 750 millones de euros, con un incremento de casi 19% respecto al año anterior, acompañado por un impulso financiero a través del Instituto Vasco de Finanzas. Una partida récord ante un entorno muy exigente. Responde a una visión clara: más industria, mejor industria y menos emisiones. Una partida y un plan de Industria 2030 que están absolutamente alineados con las cuestiones que hoy se van a tratar. Esta propuesta nace tras un proceso de escucha de la industria, pero eso busca simplificar la burocracia y agilizar hasta en un 30% los procesos administrativos. Esto es determinante. Y os comparto 4 ideas generales de este plan. Impulsaremos la competitividad de las pymes con un incremento del 32% de sus programas. En segundo lugar, apostamos por la innovación, con una subida del 13,4% en los programas de I+D. Y en tercer lugar, estos presupuestos reflejan el compromiso de la adaptación climática, no solo con palabras, sino con dinero y hechos. Y también simplificado con los programas de ayudas para facilitar la comprensión y aumentando su importe. En Guipúzcoa, de manera específica, destinaremos inversión a la regeneración de suelo industrial y a los nuevos desarrollos. Así ocurrirá en el campus de Donostia del Parque, consolidándolo como un nodo de innovación y atracción de talento. Industria gehiago, industria hobea eta isuri gutxiago. Hau da Eusko Jaurlaritzaren konpromisoa Rethink honetan zuen bide lagun izateko. Industria iragana da, oraina, baina batez ere etorkizuna da. Eskerrik asko eta jardunaldi ebankorra izan dezazu da.
Eskerrik asko mila esker Andoitz zure hitzengatik. Lehen eraldaketa hitza aipatzen genuen, erabiliko dugu, hitz hori hainbatetan gaurkoan ez da. Trantsizio handi askoren garaian bizi gara, lehen esaten genuen konturatuko zineten ez da. Eraskotako trantsizioa gainera, trantsizio digitala, trantsizio ekologikoa, demografikoa, baita soziala ere. Eta guztiek begira non eragin zuzena dute gure lan egiteko, sortzeko eta elkarrekin bizitzeko hemen dugun moduan. Testuinguru honetan gauzak horrela Gipuzkoak argi erakusten du bere nortasuna. Balioa eta aberastasuna sortzen dituen lurraldea gara, talentua sustatzen duena eta ongizatean oinarritutako ekonomia baten alde egiten duena ere. Gaur hemen, Gipuzkoako hiriburuan, Donostian, elkartu gara, gure gizartea eraldatzen ari diren aldaketa sakon horiei buruz hausnartzeko hain zuzen, baita etorkizunari begira jartzeko ere. Zientzia eta berrikuntzaren alde apustu sakona eta sendoa egiten ari den hiria da Onokoa, Donostia, zalantza izpirik gabe, eta horri heltzeko hementxe dugu gurekin Donostiako alkatea Jon Inchausti jauna. Aurrera, ongi etorri. Eskerrik asko, Joseba. Egunon guztioi, agintari eta lagunak. Horea da niretzat, gaurkoan jardunaldi honetan egotea, baina benetan pozten nau hainbeste ekintzaile hemen guztiok batera ikustea. Neuk zalantzarik ez dut, zuek guztiok ezur mamitzen duzuela, bai Donostia eta bai Gipuzkoare, eta pozten nau ere ikusteak, gaur hemen baldin bagaude dela, etorkizunan ere indartsu jarraitu nahi dugulako. Gaur egia dauna ikastera etorri garela, elkar entzutea, geure ezagutzak elkar partekatzera eta azken finean elkar aberastera etorri garela. Y no os voy a negar que, pensando y preparando la intervención de hoy, me he preguntado a mí mismo que qué es lo que un alcalde de la capital guipuzcoana de Donostia podría ofrecer de valor añadido en el contenido a todo un tejido de pequeña y mediana empresa. Y, lo primero, de manera bastante evidente, todo lo que me ha venido ha sido enumerar esos enclaves donde vosotros tenéis mayor presencia, ya sea el polígono 27, Papin, Zubatzu, Igara, Eskuzaitzeta, el Parque Tecnológico de Miramón, como se ha mencionado. Pero creo que no es mi tarea venir aquí a enumerar todos esos enclaves en los que vosotros tenéis actividad. Justo hoy hace 2 semanas que cogí la responsabilidad de alcalde y durante estos días hay una idea o una frase que me ha venido de manera bastante recurrente a la cabeza. Una frase que no es mía, es de Peter Drucker, que me imagino que os sonará, que es que la cultura se come la estrategia en el desayuno. Y eso es lo que de forma diaria al menos vivo o he sentido en el ayuntamiento, porque en cierta manera a mí también me ha tocado ser director gerente de una organización, porque aquí podemos tener planes ambiciosos, tener grandes ambiciones para transformar, para adaptarnos a los tiempos, pero luego tenemos el día a día, que es luchar, estar en la trinchera, levantar la persiana y, como no, gestionar equipos, gestionar a personas. Eta uste dut gaurkoak aukera emango digula horretarako, lan egiteko moduei buruz hitz egiteko, lidergoari buruz hitz egiteko eta enpresak eraldatzeko moduei buruz ere hitz egiteko. Yo hoy he querido bajar un poco más a tierra y al menos identificar 3 aspectos clave a la hora de identificar aquellas personas que tenemos responsabilidades o queremos hacer que las cosas cambien o queremos hacer que las cosas pasen en las organizaciones. Y la primera es la coherencia, que para mí es el cimiento del liderazgo, que no se trata de decir mucho, sino de hacer, y que nuestras palabras vayan acompañadas de hechos. Y así es como conseguimos confianza y sentido. La segunda es la autenticidad, que es no huir de las complejidades y llamarlas por su nombre. Creo que eso es importante. Y la tercera es inspirar y encontrar motivos y razones para que todas aquellas personas que conforman un equipo se comprometan con un proyecto o con una comunidad. Coherentzia, benetakotasuna eta inspiratzeko gaitasuna. Me imagino que muchos de los que estáis aquí, como yo, los domingos soléis esperar a unos artículos inspiradores que suele escribir el humanista Xavier Marcet cada domingo en La Vanguardia. Y justo me ha venido una de sus frases a la cabeza porque él suele hablar de que la transformación de la industria no será solo tecnológica, sino que será también humana. Y justo antes de entrar aquí teníamos una agradable conversación entre la diputada general y Cristina Garmendia, en que comentábamos que esa innovación es como una caja negra, pero no tengo ninguna duda de que quien la decanta, quien la destila, es la parte humana. Eta uste dut gainera honek bete-betean bat egiten duela Gipuzkoak daukan izaera edo karakterre horrekin. Gipuzkoako aldun nagusiak Eider Mendozak behin eta berriz esaten duena. Lurralde ambiziosoa jakina, baina umila ere. Ambizioa handian pensatzeko, baina umila etengabe entzun eta ikasteko. Eta herrigintzan dauzkagun erronkak, enpresetan dauzkazuen erronkak.
antzekoak dira. Guk ere elkar entzun behar dugu, garaietara egokitu, erantzun egokiak eman, eta personen ongizatea topatu. Eta espero gaurko egunean behintzat, emaitza horietara ailegatzea. Eskerrik asko.